Astelenetan elkartzen gara lau talde. Pensionistak martxan, gero gu honeka, honeka emakumeen plataforma, eta sasoia eta gero amona. Orduan adostu dugu manifesto bat, ordu zue, paperen, guk elkarrekin ditugun aldarrikak bain batzu. Eta hori berriro sartzen ditugu parlamento bat, orain aurrekontua prestatzen ari direnez, ba, beraie badute aukera moldatzeko, esan nahi du. Aurrekontutan kontuen hartzea, ze badaude pentsio oso txikia direnak, gizonezko asko eta emakumenak gehien bat. Orduan badute, ze adiez, pasaren urtean itxen altzuten, eta da, gutxien gori pizka bat, zazpireun eta gehiago arte, pos, ematen dute konpentsazio bat, hortako enberdute prentza aurrekoi renta itorpena. Jendeak ez du egiten, eta lehengon parlamento negon ginenien zan genioen mesedez, haiek ofizio zeiteko, zeola jende horrek kobratzen du, aukera hori pixka bat gehiago ez. Eta gero baitare partidok, hemen dauden partidok, Madriden dauden partidoi, beraien partidoko izatea, Madriden eitxo zerbait, ze gauza batzuk, beste gauza batzuk, Madridetik inbar dire. Bai, adibidez, gure helburu bat da pentsio duinak eta gero, zea pribatuak ez kentzea baizik eta publiko izatea. Esto no se apaña. Caña, caña, caña. Si esto no se arregla.